Kaixo, masa magnitudea pixkat berezia da. Ez dugu nahastu behar pisuarekin. Ze pisua aldatu egiten da alturaren arabera. Nik baldin badut hemen kilo bateko harri bat, joaten manaiz Everestera desberdin pisatzen du, gutxiago pisatzen du. Eta joaten manaiz ilargira, oraindik ere gutxiago. Eta espazioa, ez du pisurik izango, baina masa izaten jarraitzen du. Eta masa hortarako neurtzen dugu horrela. Berez, kilogramoa da unitate esanguratsua. Baina guk erabiliko duguna izango da gramoa. Orduan, gramoa 10 aldiz handiagoa, dekagramoa, 100 aldiz handiagoa, hektogramoa, eta 1000 aldiz handiagoa, kilogramoa. Eta txikiagoak beti bezala. Dezigramoa 10 aldiz txikiagoa, zentigramoa 100 aldiz txikiagoa, eta miligramoa 1000 aldiz txikiagoa. Eta zer gertatzen da kilogramoa baina handiagoekin? Kilogramoa baldin bada bat, 10 kilogramo dira, miligramo bat, hola idazten da, MAG. Gero, kintal metriko bat, diala 1 kilo, hola idazten da, Q batekin, eta tona metrikoa, 1000 kilo. 271,2 zentigramo. Zenbat gramo dira? Zentigramotik gramotara bat, bi ezkerrera. Oran komak egingo du, bat, bi ezkerrera. Gelditzen da, 2,012. Adibidez, 0,27 kilogramo. Nun gaude, hemen. Ta jun bat dugu gramotara. Bat, bi, hiru eskubira. Oran, bat, bi, hiru. 270. Hiru mugitu dugulako. Batuketa bat dugu hemen. Oran ditugu, 2 kilogramo eta 5 dekagramo. Gehi, 153,2 gramo. Orduan, batuketa egiteko, modu konplexutik, simplera pasa behar dugu, oran hau hartuko dugu, eta erabiliko dugu hau, 2 kilogramo, 5 dekagramo. Eta nola pasa behar dugun, kilogramotara biak, hori eskatzen digutelako, lehenengo ingo duguna da, batuketa bat, gramotan tege pasatuko dugu. Orduan, jarriko dugu 0, eta hemen beste 0 bat, eta ditugu gramoak, orduan, 2050 gramo, gehi 153,2 gramo. Guztira, 2, 3, 10, 2, 2. Hau dira, gramoak. 2003 gramo. Orduan, kilogramotara pasatzeko, markatu hemen, 2, azuzeit. Zenbat mugitu behar da? Gramotik kilogramotara, bat, bi, hiru. Bat, bi, hiru. Gelditzen zaigu, 2,2022 kilogramo. Hori izango litzake, ariketa. Eta azkena ditugu tona eta kintalekin. Eta galdetzen dute, kirketonen emaitza, zenbat kilogramo diren. Hemen dugu biderketa bat. Orduan biderketa egingo dugu. 5 bider 1,5. Orduan, 1,5 bider 5, 7,5. Orduan ditugu 0,8 tona, ken 7,5 kintal. Lehenengo zein marko du biak pasa kilogramotara. Orduan, tonatik kilogramotara, bat, bi, hiru. Orduan, bat, bi, hiru, 800 kilogramo. Ken, kintalak, bat, bi, bi mugitzen da, bat, bi. Orduan, 750 kilogramo. Eta, zebat ematen du? 50 kilogramo. Eta honekin bukatuko genuke masa. Beste bat arte, agur.